Arratsaldeon, prebentzio eta jarraipen batzordearen bilera egin dugu gaur ere, apirilaren 7an, eta esan behar bileren dinamika berreskuratu dugula astebeteko etenaren ondoren. Izan ere, joan den astelenean 8 egin genuen orain hurrengoa, eta gaur berriro egin dugu eta datorren asteartean ere egitekoa gara. Gizarte zerbitzuetan, 70-tik gorakoei beste deialdi bat egin diete, zer moduz dauden eta jakiteko. 4 familia gehiago atxiki dira udalaren laguntza programetara, alegia garraioa, botikak eta elikagaiak etxean jasotzera, eta horrekin guztira 14 familia dira. Ikastolako jangelaren ordezko zerbitzua 2 familiak jasotzen zuten, etxean otordu bana jasotzen zuten aurrek, eta horiek jarraitzen dute eta erabaki da ikastolaren egutegia betetzea, alegia astesantuko jai egunetan ez dute jasoko otordurik. Zerbitzoi dagokienean, datorren astean guztiak lanera itzultzea espero da, babes neurriak hartuko dituzte lanerako, esate baterako jendaurren ahalik eta gutxien ibiliko dira, eta abar. Lorazaintza zerbitzua ere lanera itzuliko da datorren astean. Halaber, gurutzeko eta iturgaitzakako obretan ere asteartean itzuliko dira lanera, behar diren babes neurriak hartuta. Mikel Zabala, udaltzainburuak esan du, eskualdeko koordinazio bileran udaltzainak eta ertzainak eta bildu direla, eta normaltasuna nabarmendu dutela, delinkuentzia tasa baxua, hamaika salaketa bakarrik izan direla, eta kezkatzen dituena une honetan dela aurrera begira normaltasunerako itzulera nolakoa izango den, zen neurri berri hartu beharko diren eta abar. Herritarren bat kexatu da, pertsonaren bat txakurraren aitzakian paseo luzeegiak egiten ari ote den, eta idatziz jaso du kexa bat alkateak, eta erantzun dio, udaltzaina jakinaren gainean jarriko dituela, baina oro har lazkautarren jarrera eredugarria izaten ari da. Eta gure aldetik, bi kezka agertu ditugu, alde batetik arrakala digitalarena aurrekoan esan ziguten ikastolako aur guztiek eskolako programak eta jarraitzeko moduko baliabideak bat zituztela etxean, ordenagailuak eta interneteko konexioak eta abar, eta asteburuan irakurri dugun Amelia Barkinen artikulua irakurrita gero berriro kezka piztu zaigu eta horri jarraipen zorrotza egiteko eskatu diogu alkateari eta hartan geratu da alkatea, berriro ere deituko duela eta jakingo duela. Izan ere, arrakala digitalarena aurrentzako diskriminazio bide handi izan daiteke, ahalbide gutxien duten familietako aurrek eten handiagoa jasan dezakete egoera honetan ere, beren ikas prozesuan, eta hori ez da inolaz ere onargarria. Gauza bera, kezka agertu dugu, etxez etxeko langileen egoera zein ote den. Izan ere, egoera honetan oso ohikoa izaten baita, langile batzuk baldintzak kaskartzea, edota baita hitzarmenak eta bertan bera uztea ere. Eta esan digute, udalak gizarte zerbitzuek oraingoz duen zeraren informazioaren arabera, guztiek lanean jarraitzen dutela. Ez dagoela, egoerak ez duela okerrera egin, zerak alarma egoera piztu zenetik. Hori da guztia, datorren asteartean gehiago.